Hilabetero bezala, laboral kutxaren albistek, apirilean laboralak Donostiko kursalen batzar nagusi egin du, 200 gora bazkide bildu dira eta entitatearen kontuak eta gestioa onartu dituzte. Gainera, laborala zentzua edatzen ari da bere balorei eta identitateari buruzko hausarketa prozesuan. Peigu lankida aldizkariaren azken alea erreportaje zabal eskaini diote. Txirrindularitzan ondo aritu da laboral kutxa tin Belgiako klasikoetan. Han Sant Estebanek 10. postuan lotu du, fles balona eta laborala berrez sartu da munduko talde honen artean. Horrez gain, hainbat ekimen babestu ditu, beti bezala, Donostiko maratoi erdia, hainbat txirrindularitza proba, Mondraitz, mendi lasterketa, Gipuzkoako batelen txapelketa, Somos Valientas, Nafarroan berdintasunen alde lan egiten duten emakumei zuzendutako sariketa, eta adi, Euskal Herriko lehenbiziko atlas kartografikoa, Imago Baskoniae, 3 mapetan biltzen du euskal kultura garatu den urralden bilakaera historikoa. Hori guztia apirilean, maiatzean gehiago.